Kaixo, gaur txorimaloaren antzerkia egingo dizuegu. Kaixo, ni Ainhoa naiz eta antzerki honetan kontalaria eta nekazaria izango naiz. Kaixo, ni Leonor naiz eta antzerki honetan txorimaloa izango naiz. Kaixo, ni Daniela naiz eta antzerki honetan ontsia izango naiz. Kaixo, ni Izta naiz eta antzerki honetan umea izango naiz. Kaixo, ni Nora naiz eta antzerki honetan txoria izango naiz. Kaixo, ni Doktora naiz eta antzerki honetan etxekumea izango. Kaixo, ni Unai naiz eta antzerki honetan oihala izango naiz. Bazen ben nekazari bat oso gaiztoa zela. Ez zion ezer ematen inorri. Ez zait batera gustatzen txoriak. Txorimalo bat egingo dut. Buruan bat labazan. Makiko. Eta txori bat hurbildu zitzaion txorimaloari. Alde mendik! Ez que nire nebizke janaria. Hartu nire hortzak arialeak dira. Alde mendik! Gortzot nagoek, azanario bat nahi dut. Tori nire zudurra. Eskerrik asko. Kukuruku! Alde mendik! Ez que nekazaria ez du ematen janaria eta nik eta nire emeak goze daude. Hartu nire begiak. Hartuak dira. Alde mendik! Ez que nekazaria bota eta nago hotza. Hartu nire arropa. Zer gertatzen zaizu? Ez que nire amonari janaria eraman behar diot. Hartu nire burua, kalabaza bat da. Eskerrik asko. Zer gertatu da txorimaloarekin? Erre egingo du. Zer dau? Txorimaloaren bihotza jango. Nekazariak txorimaloaren bihotza jan zuenean ona bihurtu zen.